Gire zautxikela hemen konkista horregatikan, nakor? Bai. Horze, ikistonak eta bi inituan hor, Jode, nire oaindikan sinistiareko ez daite zaiak, egin iskianagan. Kristonak, abentura izan nuan, baina zoragarria. Eta gero, kampamentua, guain kiston gorra itukela, moskituakin nola bukatzen, lehen hori hola izango guan, ez da? Lehen okerro, oain jendia negar gehiu iteik. Bai, no? Bai, lehen pata honian ote dintuan berroi egun kristonotzak eta pasatzen, eta gutxi kejatzen dintuan. Eta bain etzegit. Igual beruare okerro izango, ez etzegiat, baina lehen oso izorratu da hiltzen dintuan, eta gutxi kejatzen dintuan. Kala, guain arazua beruakin hor moskituakin ibiltzeitu gaizki, ez da? Hori, moskituakin da asko kejatzen ditu, baina base egiten doa ziestiken, konkizea. Claro. Beizat, nik esango da gauza bat, moskituan zago bagi zerreken ona, tonika eatia. Bai? Tonikak zega kinina. Eta kinina, tonika, gin tonika ez, tonika. Vale. Kinina horrek, zera, iteik repelitu edo repelenten... Baina anetzio, tonika ikan, no? Ez, baina juna aurretik hartu ere jarki. Bai, Aurretik hartu, tonika, egunero tonika bato... Eta zenbat egunako balio igorrek igual. Bertzegi, aguantatzik. Aurrengo eguna bentsat ondoteko, no? Aste bete aguantatzen bai, aste bete pikotazo, hori abantai hartzek, bestiai. Oso ondo, notatzen zukaldian moldatzea izela, Bueno. Vale, venga, bota sakonea. Maiten agusto, egolako zukaldari bat eukita etxian, ez da? Oso gustoa. Ze, esatea, danetik itea etxian, eta behai jati ere gustatzen jo. Eta ikuste gumiak ere ondo elikatuta eskatela, eta, bueno, gustoa zio. Bikain. Vale, gaina maitena esan diatela. I maiten nahi eskontzeko konkista honen eskatu ion, ez da? Bai, ala, Bueno, kontatu izako hori. Planea uta eukan, basitxekin, sorpresa izan nuan. Sorpresa izan nuan, baina, bueno, konkisen esaten zikaten. Irabazi eskeo zeingoek diruakin. Eta nik esaten dian beti, diru honekin ingoiat, eskontza bat edo proposatu, eta ondo bateatzen bai, eskontza ordaintzeko izangoek diru hau. Eta, hola, ziguan pixka bat, hasieran izan nuen erditxoak, ja, esan dian, nik ze irabaziko jatetze ize. Eta gaiku denean ja irabazteko aukeran itxekela, ostia, nun sartzen egin nauk. Eskondi bertu aldia eta azkenia. Eta azkenean nola izan nuan, irabazi eta proposatu nintxon, eskondu nahi zian erekin, eta bai ez. Bueno, venga, aurrea. Eskondu, miak euki, eskontzan earki pasagen nian gainea, Kristonek, ire txian gainea, bueno, ire... Bai, aialan zukaldaritza eskolanan jatetxian. Bai, Kristonek izan nuen, Arginan nahiaken jatetxian eskonduan, eta jode. Eta earki honuan, parranda earra, eta... Faltan botatzea